Esan bezala, elkarrizketaren tartearekin emango diogu hasiera gaurkoan saioari eta gaztetxoen osasun mentala izango dugu hizpide izan ere badakezka gizartean eta Aretxabaletan eta Eskoriatzan dakizuen bezala martxan dute EKO izeneko programa eta programa hori gizarteratzeko antolatu duten inklusioa, ilusioa izeneko egitaraua. Azaroren 30 eman zioten hasiera mailinguru batekin eta gaur egin dute bigarren ekitaldia, hain zuzen ere gazteen osasun mentalari buruz hainbat aritu dira bertan, tartean Maialen Iparragirre Jauregi Antzuolarra, Ona zentroko psikologoa bera eta aurreta gazteen psikologian espezializatua gainera. Ongi etorri gurera, Maialen? Kaixo Batzaleon. Tira, gazteen osasun mentalarekin lotutako kontsultak edo eskaerak gora egin dutela irakurri dugu, hori horrela da zuenean ere sumatu duzue? Bai, egisa esan oin dela 5 urtetiko ona edo dela, nik uste dut asko igo dela prevalentzia, ez? Osa, gaur egun lautik prevalentzia da lau gaztetxotik batek eukiko da bela osasun mentaleko arazo bat, ez? Orduan, nik uste dut zifra importantia dara eta nahiko altua, ez? Eta zer nolako arazoak edo patologiekin gerturatzen dira edo tratatzen dituzue? Gaur egun egisa esan gure zentruan geixen bat edola die antsietatea, osea hori geixen, gero depresioa eta batez bebe bai elikadura nahaztiak. Horrek, patologia moduan horrek 3. Gero egisa da gaur egun bebai autolesioak eta bebai asko ikusten gabizela, baina patologia moduan igual beste 3. Gaztetxoak eta gaztetxoak esan dut pare bat bider, ze adini buruzari gara, ze patologiak serioak dira? Bai, gure zentruan 11-12 urte ingurutik, 18 urtera arteko tarte horretan edola, esan geike. Eta ze multzo duzue gehien bat, nagusitzen da edo 11-12 atentzio deitzen duelako, baina hain zuzen ere horrexegatik antolatu dituzte saio hauek? Nik uste hori dela hasiera hori, ez? Eta hasiera horretan, baina igual 11 ingurua baino gehiago da 15 urte ingurua. Baina, orokorrean pixkat danian, eh? Igoera aipatu duzu, sumatzen duzuela, duela 5 urte, pandemiarekin lotzen dute batzuk, ados zaude horrekin? Bai. Guztiz ados. Bai, Bai, nik uste dut pandemian, arrazoi asko egongo die, eta ez dakit oso ondo guztiz, bat zehazten ez, baina nik uste dut azkenean pandemian jarri dozkuen arauak beti izan diela fizikoak, eta izan diela zikutu, eskua garbitzu, maskariak erabili, eta etxian egon jendiakin sozializau barik, eta horrek azkenean eragin badaukala, ez? Azkenean nik uste dut arlo emozional hori alde batera gelditzu dela, eta gero pandemia konfinamendu ondorengo iraia horretan hasi ginean eskolara juten berriz hasi zian maskariekin, ez dakit ez, eta klasiak hasi zian normal jarraitzen, ez? Osea, inok esotzan importantzia bat emun pasau da nahi edo zeladaren ikasliak edo zer gertatzen ari da, ez? Eta gaina, adina horretan da bebai personalidadia garatzen dan adina, ez? Orduan, olako golpe batek eragin handia dauk, eta gaina eragin horre geroia perjudikatzen daue bai ondoren zedatorren, ez? Ose, personalidade hori garatuta ja, arazoak ekartzen ditu, nik uste dut, bai. Hainbat patologia aipatu dituzu, pandemiak batzuek areagotu ditu, beste batzuen aldean, edo zer esango zenuke, bereziki izan du eragina zerbaitetan? Nik uste dut, geixen bat, elikadura nahaztetan. Bai, Oin, dabiz gaina zabaltzen Bilboko ospitxaleko, ez dakit, lekumaten, espazio bat bakarrik unidade bat horrentzat. Eta nik uste dut arte hainbeste ez dela, Eta, azkenean nik uste dut izan dela, sare sozialak gehitzu india, pandemia eta gero, sare sozialen eragin bat da, ez dakit umeak dauzken helburu, espektatiba horredanak kontrolatzea oso zaila da. Osa, guretzat da zaila, sare sozial horre kontrolatzea, kontrolatzea erabilera, ez? Umientzat, hori zailagoa, hori da. Erreminta gutxiago dituzte. Hori da. Tira, eko proiektua martxan dute, Aretxabaleta eta Eskoriatzan, urteak dira lanean ari direla horretan, eta urten jarri dute martxan, prebentzioa dute helburu besteak beste garrantzitsua deritzozu? Oso. Azken urtetan indaben gorakada ikusita ez, batez be, nik uste dut oso importantia dela, eta oso
azkenian gaztientzat dala lagungarrixa, oso lagungarrixa. Tira, guazen poliki-poliki, hainbat patologia aipatu dituzulako eta antsietatearekin hasiko gara adibidez. Adin hauetan zer da antsietatea eta ze sintoma edo izaten ditu? Bai, nik hor beti, umiak edo nerabiak edo datozenean beti izateget, antsietatea danok daukun erantzun bat da eta danok emuten du erantzun hori, ez? Baina da erantzun bat adaptatiboa izan bidana. Hau da, azterketa badaukat, nire antsietate pikoa igoko da eta jeitxingo da. Kalian zebra bide baten noia eta kotxe badator, nire antsietateak ingozt atzera botatzea eta gero jeitxingo da, ez? Baina gugabizena topatzen da, azkenian antsietate horrek gora itzen da bela, eta goixan jarraitzen da bela, ez daukala beherakada bat, ez? Ordan, dago, gehiagizko antsietate maila hori, eta gora udoia, gaina artean, ordan, hori bajatzea gero, askoz bezaiagoa da. Eta gabiz topatzen, hori antsietatea ja desadaptatibo bat, pentsamendu intrusibo batzukin, beldurrak, fobiak sortzen dituan antsietate bat, ez? Ordan, klaro, hori desadaptatiboa da, eta ez da egokixa erentzat. Zer kera egiten du? Gaur egun, eurek esaten da benan arabera, euren preokupazio oinarrizkoenak edo die notak, asko. Notak eta aurkezpenak, azterketak, eskolakin lotutako hainbat... Bete behar edo? Hori da, bete behar, eta gero beste alde batetik bebai, berdinekiko dauken harremana, ez? Nire lagunen artean hau gertau da, eta ez dakit zerin, tartian nao, lagunak hau esan dabe, bestiak hau... Olako lagun arteko gora berak, eragin handixa dauke. Eta kasu hauetan, eta antsietatea diagnostikatzen danean edo ikusten danean, esku hartzea zein da edo zein izan daiteke? Batez be, gurasoekin hitz egin, eta gurasoei azaldu zedan gertatzen dana, ez? Batzutan gurasoak ez da beulertzen, etortzen dira laguntza eske, baina ez dakixo ondo zeren laguntza eske besta, ez? Osa da, etortzen dira eta eske zerbait gertatzen jako, baina ez dakiu ze, ez? Eta umea dago dardaran, dago urduri, dago bihotza takikardiak eta horrelako gauzak, ez? Hortan da, batez be gurasoi azaldu eta gero umiai edo nerabiai estrategiak emon hori bajatu alizateko eta lasaixau bizi alizateko, ez? Familiak izango dira hemen entzuten eta sintomak horiek dira, takikardiak, urduri egotea... Bai, takikardiak, urduri egotea, pentsamendu intrusiboak... Zer da pentsamendu intrusiboa? Pentsamendu intrusiboa da gure burura involuntarioki etortzen den pentsamendu bat, hau da, eta normalian beti die txarrak, ez naiz gai izango gainditzeko, ez dut lortuko helburu hau, ez dut... Aurreko esperientzia gabe etortzen dien pentsamendua gure burura, ez? Ados, beste nahasmendu bat, elikadura nahasmenduak aipatu duzu, asko egin dutela gora. Zer da, naiz eta honen inguruan akaso gehiago hitz egiten dugu, ez dakit, eta zeintzuk dire sintomak? Zer da, azkenian, dare, patologia desberdinak horren barruan bebai, ez? Anorexia, bulimia, atrakoien nahastea bebai, baina, zer da, nik uste sintomatologia gehien bat familian identifikatzea oso zaila dela, eta gehien bat udan urtetzen dela kanpora edo, ikusteko errezagoa dela, eta azkenian da, janariaren murrizketak, isolamendua sozial eta familiarra bebai, hau da, nire lagunak doiaz gaurra faltzera ez dakin ora, nik ez du nahi afaldu lagunekin, ez nahi zurtengo. Nire familiakin inbiar dut plan hau, baina plan honek suposatzen dau, ez jatia elikadura osasuntsu bat eukitzea, ez naiz jungo. Olako gauzak kentzen jutia arropa bebai, arropa azkenian askotan jasten die jertzei potoluekin, onaino zabalak, ez? Azkenian olako gauzak, eta olako gauzak udan 30 gradukin oso inkoherentia da. Esan duzu familian antzemateaz oso zaila dela, zergatik? Askotan, nik topa duten kasuetan behintzat, janari murrizketa horrek gurasoen aurrean ez dituelako itzen.
Hau da, nerabe askok dauke eskola goizez eta doiaz etxera bazkaltzera. Baina etxian bazkaltzen da bitxartian gurasoak lanian da. Eta zelan ikua adin dauken, etxian eoteko, bakarrik bazkaltzen dabe. Eta bakarrik bazkaltze horrek, suposatzen da dena da, janaria bota, janaria eskutatu, anai arrebei eman, olako beste aukera diferendiak, ez? Ordan, gurasuak horrekin ez die kontziente, hori da. Oso ondo, eta hemen esku hartzea zein izango litzateke, hemen ere terapia, zein izaten da, profesionalen aldetik? Bai, nik uste dut hor gehien bat dela autoestima, psikonutrizioa bai, ez? Osea, zelako garrantzia daukan nutrientiak emotia zure gorputzai, ze azkenian guk batzutan bideratzen ditugu ja medikoana edo analitika bat itxea, ez? Analitika hortan, segun zela, batzutan nutrientiak oso baju dare, ez? Ordan, olako gauzak baloratzea importantia da, eta gero eurekin autoestima asko lantzen da, euren egunerokotasuneko lagunekin dauken harremanak eta hola bebai, eta batez bebe bai, familiakin dauken harremana konfiantza hori, ez? Tira, badaude arazo edo patologia gehiago, menpekotasunarekin lotutakoak, izan menpekotasun teknologikoak edo bestelakoak, denbora gutxi dugu, baina gurasoak gerturatzen direnean edo adibidez, Antzuolan egin den hitzaldi horretan moduan, zeintzuk izaten dira kezka nagusiak? Kezkak nik uste dut gurasoen aldetik dala gehien bat ulertu ezin daben gauza bat dela. Zedan pasatzen da ona, eurak ikusten da beuren seme alaba ez dagoela ondo, edo askotan bebai ez da eurak ikusten da bena. Baizik eta irakasliak esaten jauena gurasoei. Arreta falta jako, erabakiak hartzeko zailtasuna dauzka, gabiz ikusten ez daukala irribarre bat lehen eukitzen zeban moduan, ez da bela kolaboratzen eskolan lehen bezala, ez? Horda, nik uste gurasoen aldetik dala gehiago, azaldu mesede, zedan gertatzen zer nik ez gagai hau ulertzeko, ez? Akaso ez ditugu behar genituzken erremintak edo olako egoerak kudeatzeko gaitasuna edo? Hori da, bai, azkenean gurasoei behenetan azaldutakoan zedan gertatzen dena eta zein komenidan izatea eren jarrera, ez? Horrek, obera joten da egoerak, normalean. Oso ondo, eta ona zentroko psikologoa zarelare aipatu dut, nola egiten duzuelan kasu hauetan, nola funtzionatzen duzuezuek? Ba, kasu hauetan guk lehenengo eta behin lehenengo elkarrizketa gurasoekin itzen du, informazioa jasotzeko, euren demanda edo zein dan jakiteko, eta horita gero ja, urrengo saioa edo saioak, umian edo nerabian arabera itzen ditugu eurekin, ebaluazio bat itzen da, eta berriz gurasoekin elkartzen ga, azaltzeko zedan ikusten duna, zer dan landu behar dana, ze patologia dan, edo agian ez da patologia bat, baina, landu behar dan zehose da geixeuraz juteko, olako gauzak, eta gero ja, azten ga, orokorrian, astero nerabiakin lanian, eta noiz behinka gurasoekin bebai, koordinatzen. Oso ondo, gaiak esku hartze integralako bat merezi du esaterako, ikastetxeetatik ere jasotzen ari gara ohar mezuak egoera ez dagoela ondo, eta esku hartzerik apenas dagoela. Osasungintza publikoan ere psikologiak ze indar edo pixu dauka, hor egin beharko litzateke lanketa bereziagoa? Bai, nik uste dut gaina dagoela nahiko saturauta bebai, ez? Osasun sistema mentala dago bastante saturauta aldeanetatik, ez? Eta guk bai egiten du koordinazioak bai psikiatrekin, bai osasun zentrotako psikologoekin, zerbitzu sozialekin, irakasleekin, gurasoekin. Azkenean, nerabe bat egon aldan arlo posible denekin, ez? Ez ditut galdera hau egin, neskak mutikoak badu hor badago alderik? Gure zentroan gehiengoa neskak die, baina gehiengoa gainera bastante, igual eguneko 70 baino gehiago. Baina gero besteleko batzutan igual bebai mutikoak dare, orduan nik orokorrian ez dakit zein dan zedan, baina gurian gehiengoa neskak. Depresio ere aipatu duzu, orantxe etorri zaite burura, depresioa zer da adin hauetan, nola antzematen da? Depresioa bebai da gauza bat nahiko zaila ulertzen igual nerabietan eta helduetan oso modu desberdinetan enbuten da, ez? Orduan, hasieran gurasoak datozenean enbuten da udala jokabide arazo bat edo
Etxian segiduan saltatzen dau, etxian haserre dago beti dabil bronka bila, olako haserria, isolamendua bebai. Ez da ikusten hainbeste aurra triste, baizik eta igual geixau haserre horrekin, ez? Eta hola ikusi hori da, eta gero bebai eskoletan eta asko esaten duzko guri arretarako sekulako zailtasunak, erabakiak hartzeko sekulako zailtasunak ez da bela parte hartzen, pixkat holako sintomatologia da. Oso ondo. Tira, Maialen, gauza asko esan dizkidazu, denbora gutxian eskertzen dizute bisita, eta tira denon artean ea lortzen dugun egoerak hobera egitea, gaztetxoek merezi dute eta zalantzari gabe. Mila esker, Maialen, nahi duzun erarte.